Eta antzerkitik musikara ere egingo dugu zehazki Púa de Oro izeneko lehiaketara, izan ere antzulan bizi den Patxi Luke bigarren zailkatu zen aurreko asteburuan lehiaketa horretan. Aurreko astean jokatu zen Donostian Púa de Oro gitarra jotzaileen lehiaketaren finala eta Debagoienak izan zuen bertan ordezkaritza, izan ere antzulan bizi den Patxi Luke lehiaketaren azken fasera heldu zen eta otzo emaitza ona lortu zuen, gainera izan ere bigarren zailkatu zen, zilarrezko domina lortu zuen. Gustura dago antzulan bizi den Patxi Luke musikari eta konposatzailea joan den astean eskuratutako sariarekin. Bigarren postua lortu zuen Púa de Oro gitarra jotzaileen lehiaketan. Azaroan hartu zuen parte lehiaketako lehen kanporaketan, eta pozik dago egindako ibilbidearekin. Ha sido muy interesante, o sea, ha sido una experiencia... Oso lehiaketa interesgarria eta esperientzia atsegina izan da, guztiz asebeten hau. Edizionetan gehien baloratu behar dena, 10 finalisten arteko adiskidetasuna eta giro ona izan dira. Entre todos los concursantes. Finalisten arteko giroa ez ezik, finalerdietatik aurrera lehiaketan berarekin parte hartutako taldearekin izandako lotura azpimarratu du Lukek. Kosta eta osatu zuen taldea. Egun jotzen duen Politics taldeko batxu jotzaileak ezin zuen parte hartu finalerdietan, eta beste bat topatu behar izan zuen. Arkordea ezin zuen finalean jo, eta musika munduko lagunen bitartez, Lorwich taldeko Javi Balberderen gana heldu zen. Honek ere oso positibotzat jo du bizitako esperientzia. Taldea osatuta, entzeatzeko aukera gutxi izan zuten denek batera, baina gustura daude lortutako soinuarekin. Hemos ido con 2 o 3 ensayos y la cosa se dio en muy poco espacio de tiempo. Espairo entxego bakarrik eginda joan ginen finalera, oso denbora gutxiko kontua izan zen, baina arronago lortutako emaitzarekin, eta Patxi bigarren geratu izanarekin. Etorkizunean gogoratzeko moduko esperientzia izan da. Lehiaketako sari gisa, zilarrezko zia eta musika materiala jaso du Lukek, soinu mai bat, bozgorailuak, mikrofonoa eta amplifikadorea. Baina Púa de Oro lehiaketako bigarren postua saria baino gehiago da Lukerentzat. Nik hau sari bat baino gehiago egindako lanaren ordain sari gisa hartzen dut, hainbeste esfortzu eta honi eskainitako denborari ordain saria. Púa de Oro lehiaketako 5. edizioan lortutako sari honek etorkizunean zer ekarriko dion ez daki Lukek, baina proiekturik ez du falta. Etorkizunean ez dakit, baliteke publizitate apur bat egiten laguntzea eta orain maketa grabatzen ari garen ez, interesgarria izan daiteke salmentetan eragiteko edo. Ikusiko dugu. Ikusentzuleok, honen bestez, hauxe guztia gaurkoz, bihar izango gara berri zuekin ohiko ordutegian, gogoan izan dena den goiena.net atarian informazio eguneratua une oro jarraitzeko aukera daukazuela. Eskerrik asko gurekin izateagatik eta bihar arte ondo izan.